Erromako zibilizazioetan oso garrantzitsuak gertatu zirelako gaude hemen. Egipto piramidea, Grezian Olinpiada, Erroman Koliseoa. Nahi duzu erromatarren garaia ezagutu? Erroma hiriaren sorrera kontatzen duen kontakinekin hasiko gara. Entzun. Kondairak dionez, baziren bian egiki, Romulo eta Remo. Kaixo, Romulo. Kaixo, Remo. Baina, gaur zagarekin geratuko zarete. Zaskitxo honetan sartu tiberi baian botako zaskitxo. Etorri nirekin. Egon lasai denean, nik emango dizuet beroa eta maitasunez zainduko zaituzte. Eduak izan zirenean, beak nahi zuten Erromako enperadore izan. Ni izango naiz Erromako enperadore. Ni izango naiz Erromako enperadore. Mediterraneo inguruko herrialde guztietako hiriburua izatera iritsi zen. Erroma botere handiko zibilizazioa izan zen, eta beraiek asmatutako gauza eta kontzeptu gaur egun erabiltzen ditugu. Adibidez, zuria, antzerkia, erma eta galtzada. Nola konkistatu zuten erromatarrek bere imperioa? Erromatarren imperioa konkistatu ahal izateko legiotan antolatutako armaderak zuten. Nor zara zu? Ni bitzikeri bat naiz eta bitzikeri bat kontatuko dizuet. Legio bakoitzak 5.000 bat soldadu zituen. Badakizu nola deitzen ziren Erromako soldaduak? Legionarioak! Ospetsuena, meni biribitzi, leku batera heldu, behatu eta konkistatu egiten dudala esaten dut. Koliseora noa borroka bat ikustera. Koliseoa? Koliseoa guk erromatarrak eraikitako eraikintza bat da. Etorri nirekin.
gizarte piramidearen goian dago, nik agintzen dut, boteretsuena nahi. Gu patisak gara, Erroman jaio garelako, aberatsak politiko. Nek edorrak beste ezkezar lan egiteko, baina zek dira mangarriak, denaran malditu. Politikoak ere goi mailako mestaileak gara. Gu plebeio gara eta soldata bate truke lan egiten dugu eskulangileak soldaduak. Guk ez daukagu eskubiderik, jabe bat dugu eta lan gogorrenak egiten ditugu. Erromatarrek gauza asko asmatu zituzten eta gauza batzuk oraindik erabiltzen ditugu. Erromatarrek apustu asmatu zituzten, horrela herrietatik hirietara ura eramaten zuten. Beste bitzikeri bat. Oraindik erromatarrek egindako akueduktuak gelditzen ditu. Adibidez, Segovia. Antzokiak erromatarrek dantza, filmak, pantomimak eta abar egiteko erabiltzen zituzten. Beste alde batetik zubiak eraikitzen zituzten. Zubia ibaien alde batetik bestera pasatzeko eraikuntza da. Beste hurrengo eraikina kolizoa da. Gladiadoren borrokak egiten zuten, lehen ikusi dugun bezala. Errepideak asmatu zituzten. Hauek 9.000 kilometro baino gehiago eraiki zituzten eta esango zituzten alboetan ura ez pilatzeko. Jendea horrez joaten zen iruditzen karrarekin edota animaliarekin gaur egungo erromatarrek eraikitako ibilbide berdina. Ezagutzen duzu ezaera, bide guztiek Erromara eramaten gaituzte? Erromatarrek bide asko egin zituzten haien imperioa konektatzeko. Errepide asko dituztelako esaten da hori. Beste alde batetik termak daude. Egunero bertara joaten ziren itsatsora eta lagunekin hitz egitera. Bi leku desberdin egoten ziren, batzuk gizonezkoentzat eta beste batzuk emakumezkoentzat. Beste bitzikeri bat. Erromatarra komun publiko bat daukate. Eta batzuetan, pertsona batera sartzen ziren beraien behar izanak egiteko. Bukatzeko, mosaikoak daude. Erromatar eraikuntza apaintzeko moduak dira. Irudi desberdinak sortzen dituzte pieza oso txikiekin. Baina hau bakarrik erromatar aberatzen etxeetan zegoen. Jantziak. Erromatar aberatzek asko zaintzen zuten norbearen itxuela janzkera. Oinetakoak gogorrak dira, hiltzak dituzte zoruan, zapatari madarikatuak. Horrazkera desberdinak egita gustatzen zen, ekarri nire gurezko grazia. Tunika berri bat ekarri. Benetan izaretxe dutela ez da, ukiak eta laurrik berriak ditut. Goazen makillatzera.
batzukerako txiko dizkizu. Zenbaki guztiak letra sortzen zituzten. Bi letra bat zenbakia esan nahi du. V letra bost zenbakia adierazten du. X letra ama zenbakia adierazten du. L letrak 50 zenbakia adierazten du. Z letrak zenbakia adierazten du. B letra bosten zenbakia adierazten du. N letra 1000 zenbakia adierazten du. Ni Patria naiz eta astronomia eta matematikaz ikasi duen lehenengotako emakumea naiz. Horrez gain, musika instrumentuekin asmatu ditut.